ondo, nik uste lehenengotan txapelketan nahiko justu ibili ginen, baina bueno, txapelketak aurrera egin du, eta bueno, egia esan bai Jonander, bai nik uste Jonander eskuetatik pixka justu xamar ibili izan momentu batean, baina bueno, nik uste azkeneko txanpara nahiko ondo iritsi garela, eta bueno, egia esan problema barik eta hori da importanteena. Konfiantzakin ez, azkeneko bi partiduk oso onak ditugu biok, pareja itxea lortu, eta uste konfiantzakin gatozela eta motibauta eta kontentu. Bueno, pues yo creo que llegan en el mejor momento. Momenturik onenean iristen dira. Asko borrokatu behar izan dute onaino iristeko. Larri ibili dira. Baina momentu erabakigarrienetan euren mailarik onena ematen jakin izan dute. Momentos más decisivos. Txapelketa hasi zenetik momenturik gozoenean dira Pablo eta Jonander. Aurreneko faseko lehen lau partidak galdu ostean egoerari buelta eman eta azken jardunaldian eskuratu zuten final aurrekotarako txartela. Favoritoen zerrendatik kanpo izan arren, final aurrekoetan euren mailarik onena erakutsi eta finaleraino iristea lortu dute. Igandean, txapelketako bikoterik sendoena izango dute aurrean, ordea Martinez Irujok eta Zabaletak osatzen dutena hain zuzen. Aspeko bikoteak lehen jardunalditik azkeneraino erakutsi du bere ahala eta maila handiko jokoaz gain harritzeko moduko erregulartasuna azaldu dute. Bueno, ondo, ez? Naiz da, azkenengo partidua galdu, ez? Justo beraien kontra. Ni uste dut ondo ailegatzen diela jokuan, gogoaekin. Ikusi da, lehenengo bukatu zutela, gero ligilan lehenengo bian jokuz oso ondo, itxura oso ona ematen, jokatzen bikote bezala. Hemos hecho un campeonato muy bueno, hemos jodido. Oso txapelketa ona egin dugu. 17 partidatik 13 irabazi ditugu, eta behetik gorako ibilbidea egin dugu. Bikote ona osatu dugu, eta txapela janzteko konfiantzarekin gaude. Y con la moral por las nubes para ponernos la txapela. Ibilbide oso ezberdinak egin dituzte bi bikotek finalera iristeko. Irujo Zabaleta bikote sendo eta regular moduan azaldu da txapelketa osoan zehar. 17tik 4 partida besterik ez dituzte galdu. Berasaluze eta Albizu ordea oso gora beratsu aritu dira. Urgiagoka oso onak eta eskas xamarrak tartekatu dituzte. Irregulartasun horren isla Jonander Albizu izan da. Ataundarrak momentu txarra pasazuen lehen fasean eta askoren kritiken jomuga izan zen. Bai, gehizko geztakit, baina nik enaiz buelta asko ematen diona, aparte uzten eta nik banekin zekatik gainitzen gaizki, eskuk eneuzken ondo eta kantxa bildurrekin ateatzen nintzen. Eta ikusia rekuperatu ditutenen, partidu onak ditutela eta on ja rekuperatu harrela eta alde hortatik ja guztua. Nik esan pentsatzen dut momentu baten nahiko kritika jaso zituala eta nik uste dut ez zuela merezi ez. Eta egia esan nik beti berari arpegia atera diot eta nire pelotari lagune da, eta kanpoan belagune da, eta egia esan, niri momentu baten pena ematen zidan, ez? Nik uste beste pelotari batzuk ere ni neu sartuta barruan partio txarrak egiten ditugu, eta egia esan, han momentuan nik uste ez zuela merezi ez. Bueno, Jonander tiene 22 años y ha pasado su momento. Jonanderrek 22 urte ditu, eta momentu txarrak igaro ditu. Partida txarrak izan ziren, pilota asko galdu zituen. Halere, egoerari buelta eman izanak asko esaten du bere alde. Pablok ere asko lagundu dio. Ha podido con la presión, en los momentos más delicados ha jugado muy bien. Bueno, tú sabes que el año pasado jugó y el primer año... Iaz debutaria zen, eta ez zeukan aurten izan duen presiorik. Teknika eta postura aldetik ere saiatu gara hobetzen. Jonanderrek txikitatik altuera handia eman izan dio pilotari frontisean, eta hori aldatzen saiatzen ari gara. Berak daukan ahalarekin ez du hainbesteko altuera bilatu beharrik. Horretan ari gara lanean. Horretan, eta konfiantza berreskuratu nahian. Honenetako bat da, eta sinestu egin behar du. Bien en la cancha y coger la confianza y creérselo, ¿no? Creerse que es uno de los mejores porque realmente lo es. Finala jokatuko duten lau pilotarien artean, Martinez Irujo da lehen mailan txapel bat janztea zer den dakien bakarra. 9 txapel pilatu ditu guztira orain arte Iberorrak, horien artean binakako 3.
Azkena 2009an jantzi zuen Fernando Goñirekin batera. Beste hirurek euren lehen txapela jantzeko aukera izango dute beraz. Pablok hala ere badaki final bat jokatzea zer den. Gaur egun entrenatzaile duen Ruben Belokirekin batera, Nagore eta Errandonearen aurka jokatu baitzuen bere orain arteko final bakarra. Duela 14 urte izan zen hori, 1989 urtean. Bueno, nik uste urte asko dirala, nik uste dana aldatu dara, ez? Materiala be asko aldatu da, nik uste lehen beste era batera jolaste zara, ez? Gehiago jolaste zen botera, oin aire sartzen da asko behiago pelotariak, eta egia esan noin jokoa nik uste dute asko beharinagoa dala, ez? Bueno, beldurra beti egoten da, ez? Nusto beraie be Jonanderren kasuan berdina tokauleke da, ez? Orduan, beldurra beti, ez? Egin behar dutena, Jose konfiatu, orain arte bezala, eduki ditu hor partido batzuk kompromisozkoak, eta oso ondo moldatu da, eta espero finaleko egunean bera maila ematea, eta hori lortzen badute, aukerak eukiko dabe, ez? Naiz da oso zaila euki, baina, importanteena final egunean norbean maila ematea, ez? Askotan hori ez da lortzen. Bueno, oin nahiko lasai, ez? Nola oin dikan falta dira 10 egun, ez? Oin nahiko lasai, baina, segurazki horrengo azten, pixkat urduriago egon naizela, eta saiatuko naiz, nire nervioak kontrolatzen, ez? Aurtengo txapelketan bi bikoteek elkarren aurka jokatutako 3 partidatan, bitan gaindu zaizkie Berasaluze eta Albisu Irujo eta Zabaletari. Azkenekoa, final aurreko azken norgehiagokan. 22 eta 14 nagusitu ziren Pablo eta Albisu, eta garaipen horrekin bi bikoteak zuzenean sailkatu ziren finalerako. Zaila esan, hemen finala beste egun bat da, beste partido bat da, eta oso zaila esan goaz. Pablito eta Albisu oso arriskutsua diela. Aurreko fasean, adibidez, lehenengo partidua oso horrez irabazi zuten, Juanek eta Jose Javierrek. Beraiek ezien ondo ibili, eta, en cambio, Irujo eta Zabaleta bai. Orduan, tokaulik ebe horrela izetea, finalean, edo alderantzi, azkenengo partidua bezala. Albizu dominatzea, eta gero Pablito aurkitzen badu pelota, badakigu, hortan artista dela, eta bukatu ingo dula, ez? Pero es que cada partido es una historia. Partida bakoitza ezberdina da. Finala beste kontu bat izango da. Gure jokoa egiten saiatu behar dugu, eta ongi defendatzen jakin. No lo mejor posible, pero bueno, partido igual que otro día no va a ser. Eta bain badakigu, pasan larun batean baino gehiago jolastu behar dugula, finala irabazteko bestela. Bueno, klabea gure partetik, Jonanderreketanik gure partio egitea, ez? Nik ustez lasai ateratzen bagara, eta gurea ematen badugu, gure aukerak izango ditugu, ez? Dominar nosotros el juego para que ellos no anden como... Dominatu, ez daitezen eroso sentitu. Jota atzerago jartzen duenak abantaila handiago izango du. Pablitori buruz gain egiten saiatu behar gara. Lo único, pues eso, que Pablito por si las vea pasar por encima. Lehengo egunean, Labriten egin bezalaxe, hasieratik partidan sartuta eta kontzentratuta egotea da gakoa. Albizuk Zabaleta dominatzen saiatu behar du. Ez da erraza, baina berak badu horretarako gaitasuna. Hori lortuz gero, Juan jokoz kanpo utziko genuke, eta Pablok bukatzeko aukerak izango lituzke. No queda otra. Bueno, nik uste lasaien atatzen dena kantxa, irabazteko aukera asko eukiko ditula ez txapelketan ikusea. Oso bareja fuertea egin duela, atzelari asko gastigatzen duela, baina lehenko nik uste izan Pablok eta nik gure ainezke irazia dikola partio eta nik uste motibatuta atakola eta konfiantzak. Aber, ze bikote jartzen daben ritmoa, ez, pentsatzen dut. Lortzen badute, gure kasuan, bai Juane eta bai Zabaleta beraiek jartzea ritmoa eta agintzea, pentsatzen dut, naiz da ondo defenditu, bi esku honak euki, Jonanderrek sufritu ingo dula, ez?